Patxi errementaria. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Historia hau, zeurazki, oso ezagun egingo zaizue, igual entzun duzuelako, baina agian pelikula ikusi dizuelako, oso pelikula ona, Patxi errementariarena, ikusi behar duzue. Baina, ondo da jakitea, bakizu hori ezabaida zen nahi eguzu librua edo pelikula. Ez? Hemen berdin gertatzen, baina ipuina edo pelikula. Biak onak dira, ni bezalako kontalari batek kontatzen badu, noski, eta urki jokeiten badu pelikula, noski, orduan ona dira. Bueno, kontua da, Patxi errementaria zen, bere izenak esaten duen bezala, eta batez ere oso gaiztua zen, beti batekin, bestekin, gaiztua tipua, ez? Gaiztakeriak egiten, eta hori, inpernuan, deaburak eta ikusi zuten, tipo, hain gaiztua bada, infernura ekarri behar du. Tantxe, igo zen, deabru bat, beraren gana, egatu zen, eta kas, bai, zeinez, hemen, deabrua naiz, eta nirekin infernura etorri behar duk. Eta, bueno, ez da ideia txarra, behan, ara, lehenago gozari txiki egin beharko dugu, ez da? Ongi da, bueno, xeri egin mailan. Eta, alaxe, mailan eseri, gozaldu zuten, eta maitu zuten, bueno, guazen. Baina deabrua altxatu bartzuenean, ezin, ze Patxi errementariak pegamentua pika jarri zion, eta peatuta gelditu zen, eta horrela eduki zuen 3 urtez. Eta 3 urte pasata gero, beruarekin edo ua urtu pegamentua, eta ziztuan desagertu zen deabrua infernura. Eta Patxi jarritu zuen, bizirik infernura joan gabe, eta gero, eta gaiztakeria handiagoak egiten, gaiztakerietan kanpioia zen tipua. Ruan, alako denbora batean, berri infernuan, tipori infernura karri behar dugu. Eta bigarren deabru bat bidali zuten beraren gana. Aurrekoan, egondako deabruak, esan omen zion, kontu zibili honekin, ze tipu hau. Ara, esaten badik, gozaltzeko, mailan esertzeko, aurkian ez da pentsature. Ez eseri, ze bertan gelituko ez peatuta. Eta alasin godieta. Igo, joan zen, eta kas, zein ja, deabrua naiz eta infernura etorri behar dunekin. Ez da ideia txarra, bueno, lehenengo gozari txiki egingo dugu, ez da? Bai, ongoi. Eta ala, xeri ja, ez, nina jau dut, hemen zutik egon, eta, zutik, infernutik honea, seguru, sekulako bide luzein dukela. Bentsat, han zizailuan deskantzatu, zizailua badakizu ezer den. Zizailua da, ikusiko zenuten, da aulki bat, baina maila bihurtzen dena iten da. Horrela, Bueno, bestela galdetu, edo begiratu azueren iztegian, eta hor potoloa, eta hor hitz guztia dauzte. Hor, zizailua. Da, aulki bat, eta damen tabloi bat, egiten duzu, maila egiten da, eta, alakoak. Ikea, baino asko zen lehenago asmatutako gauza bat. Bueno, zizailuen horretzan, pixka bat deskantzatzeko, ez da idea txarra. Eta laxe, zizailuan etzan zen, baina imaginatuko duzue, zer egin zuen Patxi errementariak, justuan eren pika pegamentua jarri, tantxe peatuta, gelditzen zen, itxatxita deabrua, eta alaxe dugu zuen 3 urtez. 3. urtean, beruarekin, ua urtu, despeatu zen, eta ziztuan deabrua infernura bueltatu zen. Eta Patxi errementarik jarritu zuen, gaizakeriak egiten, gerota handiagoak, eta azkenean, han infernuan, hau ekarri behar diagu, eta 3. deabru bat bidali zuten. Lehenengo deabruak esan zion, kontu zibili jai, kontu ze gozaltzeko esaten maik, ez xeri ez da pentsatu ere, eta bigarren, eta esaten maik deskantzatzeko antzizailuan, ez dare, ez etzan, ze bertan geldituko ez, bai, bazekia, ni, azkarra nauketa, antxe, joten da, eazen da, kas, bai, zein da, deabrua naiz, eta infernura eramatea etorri naiz. Eta ez da ideia txarra, lehenengo gozari txiki egingo dugu, ez da, xeri mailan, eta ez nahi egon zutik.
deskantzatu beharko duk, ez da, hain bidei luze egin da gero, men zizailuan esan, eta ondo nagomen. Bueno, ara, ingo du, hor, etxatarian, badaka pikondo bat, eta nabeik, igo, eta piko bat zujan, orain oso ondo daude, eta undi-undiak, eta, bueno, bai, eta, bale, eta antxe, pikondora igotzen hasi, behan, zer intzuen patxi errementariak, pikondoan, pegamentua jarri, tantxe, pegatuta gelitu zen. Tantxe duki zuen, 3 urtez. Eta egunero pasatzen zien aurrak handikan, eskolatik bueltan, joatearakoan eta tauzerakoan, eta harrika edukitzen zuten deaurra, han ezin despegatu madarikatzen, 3 urteetara, beruarekin, urtu pegamentua, despegatu zen deaurra, eta ziztuan abiatu zen inpernura. Eta patxi gero eta geizakeri ondiagoak, mehan hau ere zahartu, eta azkenean eriotzaren ordu heldu zitzaion, hiltzen, eta no joango zen, inpernura. Baina joan aurretik hartu zuen, alako mailu handi bat, alako burduntzi bat, eta tenazak. Eta antxe, jetxe zen inpernura, hartu zuen mailua, inpernoko batean jarri, eta demba! Eta denak barruan, segertazen da. Eta joan ziren, eta begiratu zetu, patxi erramentaria. Eta, bai, seguro, begitza, eta igo zen deaburetako bat, ezagutzen zuela, begiratu zuen, eta begia agertu zen bezala, patxi erramentariak, burduntziakin raka begia kendu zion. Eta denak hor beldurrez, eta horri deaburak hemen eutxi honei. Eta, behar bada, nik hautsangatik ezagutuko dut. Eta, belarria pegatu zuen atera, eta ordan patxi erramentariak, zuletik tenazak eta raka belarria kendu zion. Eta dena, han elkartu ziren, eta ezin sartuik, eta zer ingo, hemen ez dago, zer egiteik, eta zerura joango naiz. Eta zeruko atean eta nagertzen da John Doni Petri, San Pedro. John Doni Petri kategoriazkoa da. Eta, egiraztu eta, ze berduk hemen? Dena, patxi erramentari, munduan egon den gaiztorik gaiztomena. Eta San Pedro, ezin da sartu hemen, baina patxi erramentarik suerte izan zuen. Eta han, pasazen alako makume xar bat, eta ikusi zuen beldurrez, esan zuen, hau emesartzen bada, eta nik zerbait gaizki esaten badiot, igual nerekin eta sartuko, eta hasi zen, bere ontasunak esan, patxi, munduan dagoen, gizonik onena, onbera, benetan ona. Eta Jesu Kristo bertan zegoela, entzun zuen, bai. Eta alaxe, patxi erramentari sartu zen zeruan. Eta zotute, ordutikan, tximistak eta trumoiak eta sortzen direnean, da patxi erramentari ari dela bere maioarin jo.